Ander Ganzabal, bigarren postua. Bai. Pasain urtien holan bukatu gendun, pasain urtien ja dinamika bat emoten ban sala, da, aurten emateko bardin dala. Hola, junda garkaguna. Ikusian bezala ez da oso egun gogorri izenez, azkenien hasikeratik fuga oso txiker bat inda, suertez guk Ortega sartu dugu, da hor junda karrera guzti aurrien Kriston Palixi hartu dau, da Kriston lan hain dau beste guztiok fasil juteko, bai hasien gatik da aurrien fuga eskasi izen da, nahiko astiro jungaratzien, ez da. Gero, azkeniko kilometroetan, lehia estu egon dala, lekoitzean den gontzari gane, taldetxo osatu. Azkenien lekoitzen jan bastante apurtu da, bastante fuerte hasi da jentia igoten betik, da kortetxu bat inda subida erdien edolan, zerro sartu da aurrien, da berantza Trujillo gazbotanaz 20 segundure, da behien enpalme dugu, da hori, sortziok metar arte. Zorian, mila esker. Mila esker, zori.